Pampin denda bat zen. Pampin guztiak kuerda emanta ibiltzen ziren. Dendako jabeak Tomasa zuen izena. Basatxoritzu moko luzea ez joan zerura bila. Hain geru txuri behar ezkero, horra hor nere mutila. Tomasak asko maite zituen bere panpinak. Dantzatzea nahi alduzue? Kuerda emango dizuet. Zuri... Eta zuri. Eta zuei. Eta orain denei. Orain, geldi-geldirik, lo egitera bihar arte. Gaua etorri zen. Tomasa bere logelara joan zen lo egitera. Eta panpinak bakarrik gelditu ziren. Panpinek begiak itxi zituzten. Gaueko behatziak ziren. Baina gaueko amabiak jo zuten. Eta leiotik sorgin bat eta gizaundi bat sartu ziren. Nire izena Siripo da eta
Izaunde, aunde, aunde, aunde bat naiz ne. Nire izena ipurri gorri, sorgin gaizto, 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 tazikila naiz ni. Orain, hostailu guztiak lapurtuko ditut. Lapurtu? Ez, ez. Nik hostailu guztiak puskatuko ditut. Puskatu? Ez, ez. Lapurtuko ditut. Puskatuko ditut? Lapurtu! Zeri poinazka barriga! Puskatu! Atzo zikina! Dago? Atzen hori! Txora abiatuta dagoen bitartean! Venenoa emango diot! Venenoa! Venenoa! Hemendik pixka bat! Orain! Hemendik! Tomasa hilko dut! Tomasa gure laguna da! Guazen! Galio! Ai! Ai, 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 ai! Socorro! Socorro! Ai, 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 ai! Ai, ai, ai! Zer gertatzen da hemen! Zer gertatzen da hemen! Pampiñak mu
zen. Oh! Eskerrik asko, panpinak, eskerrik asko. Etzaituztet behin ere salduko. Guazen denok dantzatzera.